Bueno, ikusten dugu ja hemen, piparrak eta prestatzen ari zaretela, jendea ja gerturatu da, aurtengoan zenbat pipar kilo eta tomate ibili dituzue? Tomate, 300 kilola tomate, eta gindilak eta beste 250 beste 300 bat. Normalean, jende pila biltzen duzu zuen inguruan, aurten ere ez da gutxiago izango, ez? Ez, harrimatu goie gaur, ebila idu, baina galara etorri goie. Beti ere janedana erakarga izaten da. Bai, hola, festa garaien da, jendea horta apuntatzea. Eta hemen egiten dituzuen kilo guztiak esan dizkigu 300 inguru tomate eta bar, ja esperto batzuk izango zarete, ez? Piparrak eta prestatzen. Bai, ja, tamaina altuta dut eta erresa da, ez da zagin jola oso zaila. Eta produktu guztiak bertakoak dira, ez? Ibarra ingurukoak. Ibarreko. Hemen eguraldia ez da lagun, baina horrek ez du animoa jaisten. Amoro pixka eta idu, baina ez da zerre. Jende alare nahi hau pixka guzti, baina tripa bete.